Gaurkoan, bueno, zinemaldiaren erdi-erdian gaudelarik, ba, gaurkoan nahi genuke Javier Larrañaga eta biok aurkeztu ekimen bat, lotzen dituena zinema, arlo ikusentzunezkoa eta fiskalidadea. Bi arlo horiek normalean ez daude askotan lotuak, guk behintzat ez ditugu askotan komunikazioan lotzen, eta guk uste dugu, ba, gai honetan, zinemagintzan eta ikusentzunezkoen arlo horretan, finantziak eta arlo kritiko badala eta horregatik ba aur aurkezten genuen ekimen hau. Zinemaldia probeste genuen eta gero baita ere egia da prozesuak berak, ez? Gaur ekoztuko duen neurriak gaur daukela bere abia puntua, bere esposizio publikoa eta horregatik zentzua zeukan gaur aurkeztea ekimen honek. Dakizuen bezala baita ere eta gaur komunikabide baten ere agertzen da, nola beste ekimen bat ari geran baita ere jorratzen mezenaz goren inguruan, eh? Hori ari da lantzen kultur departamentua ogasunarekin, eta horrek beste prozedimentu bat eta beste bide bat egiko luke. Gaurkoan, aurkezten ari garena da, ogasun departamentua, ogasun departamentuak landu duen ba, pizgarri fiskal bat, zerga konkretu batean, hain zuzen ere sozietateen zergan, eta hori landu dugu zuzenean zinearen eta ikusentzunezkoen ekoizpen sektorearekin, eta beraz bide diferente badauka. Orduan, ez ezagun nahastu, nik uste dut biak dira importanteak, baina gaurkoak bere ibilbide berezia eta diferentziatua dauka. Nioen bezala, gure ekimen hau izango litzateke, ba, sozietateen gaineko zergaren barruan foru arau bat martxan jartzen da, horren barruan pizgarri fiskal batzuk zera onartzen dira, 2019an onartzekoak, 2019an zehar onartuko dira, eta oso importantea izango da, orain arte ez zuen tramite bat burutzea, eta da justu Europarekin konsulta egitea. Orduan, foru arau horrek onartu ondoren, eta gaur hasten da, gaur bihar hasten da esposizio publikoa, ba, hortik aurrera onartu ondoren gure Diputatu Kontseiluan Europara joango litzateke, eta Europak onartzen duenean, bueno, batzar nagusietako tramitazio ondoren, Europak onartzen duenean, ba, 2019an onartuko litzateke. Eta aplikagarria izango litzateke 2019ko urtarrilaren batetik aurrera. Beraz, prozedimentu guzti hori oraintxe hasten dugu, esan dezagu formalki oraintxe hasten dugu, nahiz eta lanketa lehenagoti datorren, eta gu nahi genuen zinemaldiaren kontekstuan, testu inguruan, ikusirik une honetan zinemaldiak kokatzen duela Euskal Zinemagintza eta baita ere Gipuzkoakoa, ba, mundu mailako argitara eta mundu mailako testuinguru horretan, uste genuen sektoreari bultzara bat emateko momentua zela. Uste dugu, importantea dela mundu guztiko izarrak etortzea, eta izar horiek distira handia edukitzea gurean, Donostian eta Gipuzkoan, baina ez dugu ahaztu behar bertako zinema eta ikusentzunezko sektorea. Eta guk gure ekimena bat ipa sektore horri luzatzen diogu. Eta horregatik, aprobetsatzen dugu momentu hori, ba, gure sektorea balioan jartzeko, guztiz funtsezkoa delako guretzako. Ez dugu ahaztu behar Gipuzkoak, gure lurraldeaz ari garela, Euskal Herriak oro har, baina Gipuzkoak bereziki, azkeneko hilabete luzeetan, ba, pisu hartu duela zinemagintza arlo horretan. Ez dugu ahazteko adibidez, nola gure kokapenak, ez? Ba, Gogandoket adibidez, Zumaia adibidez, ba, nola Juego de Tronosek aukeratu zuen bere kapitulu bat rodatzeko. Hor kokalekuak, gure paisaiak importantzia hartu du, eta batez ere importantzia hartu duena da gure ikusentzunezko sektoreak. Zinema mailan azkeneko urtetan, Basi, Amama, Loreak, Handia, guzti horiek ja kokatu gaituzte nazioarte mailan, sektore indartxo bat daukagu, eta nola dauzkagun, talentua dauzkagun, proiektu arrakastatxuak, azkenean ikusten da industria indartsua daukagula eta batipat potentzial izugarria daukan sektore bat nola daukagun astu artean, guk uste genuen finantzak eta bermatzea edo bentzat guk gure laguntza eskaintzea finantzaketarako oso importantea zela. Eta horregatik jarri ditugu pizgarri horiek martxan. Egia da, proiektuak diferenteak izan daitezkela, ikusentzunezko arlo horretan zinea berezik, baina ikusentzunezkoa oroar horiek bultzatzeko pizgarria direla, izan daitezke bertakoak, zei kanpokoak Gipuzkoan errodatzen direnak, eta orduan proiektuak diferenteak izan daitezke, baina guk azpimarra jartzen dugu, alde batetik
bertako ekoizpenetan, bertako ekoizleengan, eta batipat euskaraz ekoizten duten ekoizleengan. Hori izango litzateke, honek, ekimen honek daukan bereizgarri importantenetako bat. Alegia, euskaraz errodatzen diren edukiak, bereziki pizgarri handi bat edukiko dutela, ez? Eta horregatik, uste dugu hori koherentea dela, orain arte, azkeneko hilabete luzetan, baita ere, ikusentzunezko arloan, foru aldundian, garatzen ari den proiektu eta ikuspegiarekin. Alde batik daukagu tabakaleran eri aski adegeta zine eskola, baina gero baita ere tabakaleran abian da bideo izeneko laborategia, ikusentzunezkoak euskara sortzeko laborategia, eta guk uste dugu horrek ekarriko dituela proiektu berriak, sektorearekin elkarlanean, guk nahi genuke tabakalera izatea eta Gipuzkoa izatea hub bat euskal zinema eta ikusentzunezko edukientzat, eta hub horretan funtsezkoa izango litzateke finantziazioan baita ere erraztasunak edukitzea. Beraz, hau izango litzateke bideo, Eliasker Egeta, tabakalera kontekstu horretan, finantzaketarako pizgarri importante bat. Eta neurri handi batean, edo bereziki euskarazko edukiei luzatua. Guk eta bukatuko nuke, guk nahi ditugu pizgarri hauekin proiektuak erakarri, kanpotik etorri daitezkeen proiektuak ere bultzatu, uste dugu gure industria sendotzeko ez datorrela bat ere gaizki hori, talentua erakartzea, proiektu berriak erakartzea, baina batez ere nahi duguna da sektorea indartu. Uste dugulako gure nortasunaren eraikuntzan funtsezko sektore badala. Askotan aipatu izan dugu baita ere gaztetxoen euskarazko erregistroa lantzeko ikusentzunezkoak funtsezkoa direla, beraz euskara bizi berritzeko estrategia horretan elementu oso importante bada, beraz guk egiten dugun mugimendu hau ez da inolaz ere isolatua, baizik testu inguru zabalago baten txertatzen den elementu eta osagai bada. Uste dugulako eta horrekin bukatzen dut, finantzak eta ikusentzunezko proiektuetan faktore kritiko badala. Eta hor egiten dugu gure ekarpena. Y simplemente, muy brevemente, reafirmar el compromiso que tiene la Diputación Foral de Gipuzkoa con el sector audiovisual vasco en general y el guipuzcoano en particular. Nos parece fundamental que en el auge que está viviendo en este momento del cine del territorio de Gipuzkoa, del cine vasco en general, y el sector audiovisual en su conjunto con sus dificultades, pero el auge que está viviendo necesita un soporte financiero importante y pensamos que al final este planteamiento fiscal, este incentivo fiscal para la producción de contenidos en Gipuzkoa va a servir en el contexto de bonanza, de eclosión del sector en el territorio histórico, va a servir como ayuda y apoyo a nuevos proyectos que se puedan generar. Entre otros ámbitos es el de tabacalera, en que nosotros pensamos que tiene que servir como hub para los audiovisuales, la creación de audiovisuales y de cine en el contexto vasco. Pensamos que tiene que ser un hub que lidere el sector y en ese contexto tanto Eliasker Egeta, la Escuela de Cine, como Video, el laboratorio para la generación de contenidos audiovisuales en euskera, son un ámbito con el contexto de tabacalera fundamental para ir generando los proyectos que también tendrían su incentivo fiscal desde la perspectiva de la hacienda del territorio. Ese contexto, precisamente el contexto del auge del sector en el territorio, nos parece fundamental también desde una perspectiva general de estrategia de país, desde la perspectiva de la construcción de la identidad vasca y de nuestro territorio y evidentemente también desde la perspectiva del fomento de la euskera. Pensamos que la generación de contenidos audiovisuales y cine en euskera realiza una contribución muy importante para el futuro también del uso, del fomento del uso de la euskera en nuestro territorio. En la medida en que los jóvenes necesitan un recurso, un registro no formal, que no provenga exclusivamente de la escuela a la hora de desarrollar el uso de la euskera en las calles de Gipuzkoa. Y pensamos que ese contexto general también es importante para interpretar esta iniciativa. Hortik aurrera, Javi, igual xetasunak emango dizkigu Javik. Oso ondo, eskerrik asko. Xetasun eta sartzeko, pixkat zen olako detaileek dauzkeun eta zen olako pizgarrile dien agertzen saiatuko naiz. Diputatu nagusiek esan duen bezala, hau txertatzea beste ekimen batzun estrategi eta bizio orokor baten barruan. Eta pixkat ikusiko ez duten bezala, bai jarri ditugun kondizioatik eta bai jartzen ditugun intensidade puntuatiken ikusiko ezue
ba, benetan dana koordinatuta daola. Esan duen bezala, sozietate zergan inguruko aldaketa bada, sozietate zergan inguruko sozietate zergan txertatzen deun pizgarri batzu die, eta egile da guain arte bazeon zerbait, baina Europan onespenik ez zeukan. Beraz, honekin egiten deuna da revisio bat egiten deu, beste pizgarri bat sartzen deu, eta Europara eamango deu onespen hori lortzeko. Ez daukeu sentidu hortan, duda hondik, ze olako onespenak eman izen die, eta gainea hau da leio bat Europa beak ireki eta gomendatzen zuna konkretuki sektore honentzako. Beraz, eta pixkat fetxak diputatu nausiek esan ditun bezala, hau guain argitaratuko deu, jende aurrien jarriko deu, gero eamango deu kontseilura, kontseiluen onartu eta gero batzar nagusita joango litzateke, eragina izango luke 2019ko urtarrilen batetik, baina beti Europan onesmena lortzen deunien, Europan onespena lortzen deunien izango litzateke aplikagarri. Guri iruditzen zaku horrek 6 bat hilabete edola eaman dezakela, beraz 2009garren urtien zier, 2019garren urtien zier aplikagarri izango litzateke. Sektoriek gertutik jarraitu du, izan ditugu makina bat bilera eta konbertsazio, eta bueno, ba, lehen esaten duen bezala, koordinatuta eta bizio orokor baten barruen dago lehen diputatu nagusiek aipatu estrategia hortan. Beraz, zehazki, bi pizgarri lantzen ditugu. Alde batetik, lantzen dituguna da bertako eta estatuko produkzioek. Eta bestaldetik, lantzen dituguna da kanpotik etorrelizken produkzioek. Hau da, nazioarteko produkzioek. Biletan, motivazioa diferentia da. Lehena guztiz txertatuta dago, ba, lehen aipatuan bezala, ba, gure nortasuna eraikitzen jute hortan, hau da, bertako gaitasunak eta bertako kapazitateak erabiltzea, euskerai pisu handia ematen dio, ikusiko dezuten bezala, eta nahi deuna da bertan proiektu estedila geratu finantziazioek ez daukelako. Hau da, estedila daukeun dinamismo hortan, proiektuik egin gabe geratu ez du lako finantziazioek bilatzen. Pizgarri hauek lagunduko diobe finantziazio hori bilatzen. Enkambio, gero aipatuko ditudan nazioarteko produzio horietan ikuspegia diferentia da. Kasu hortan, jarduera ekonomikue da ekarriko gendukena. Jarduera ekonomikue nazioarteko produzio horiena, baina horre jarduera ekonomiko hortan nahi deuna da indarrien jarri geure lurraldien dauden gaitasun, kapazitate tekniko eta nik uste dut ba azkenengo urteetan diputatu nagusiek esan duen bezala sobran demostrauteko gaitasun hoe danak. Beraz, lehenenekin hasten bagea, hau da, euskal eta estatuko inbertsioek euskal eta estatuko ekoizpenetan 150ko kenkari bat jarri dugu. 140ikue euskeraz baldin bada. Beraz, kenkari oso importantia da euskerazko ekoizpenetako. Beti muga bat ikusiko duzue, bai kasu honetan eta bai urrengoen, 2 milioi eta erdikue, ba nolabaiteko seguridadeko beti jartzen ditugun kontrolak. Eta kasu honetan, hau da, euskal eta estatuko ekoizpenetan, filmen, gastuen, 150ra gutxienez Euskal Autonomia Erkidegoan inberko da. Euskal Autonomia Erkidego jartze dugu eta ez Gipuzko, ba nolabait, Gipuzko lurralde txikile delako baitare eta Euskal Autonomia Erkidego osue hartzen dugu kontutan. Eskatzen dugu baitare gutxienez, 4 pertsonak hartu beharko dela parte lantalde tekniko edo artistikoen. Tasatzen ditugu postu garrantzitsue dienak eta esaten duguna da taldetik gutxienez 4 izan beharko debela Euskal Autonomia Erkidegoko profesionalak. Nolabait, lehen aipatzen genuen gaitasun eta kapazitate tekniko horiek indarrien jartzeko. Eta baita ere jartzen du kondizio bezala Euskal Autonomia Erkidegoan egiten den errodaje denbora gutxienez 2 astekue izan beharko duela. Beraz, hauek izango lizke bete beharreko kondizioek kenkari hau aplikatu ahal izateko. Hau da, 150ikue edo 140ikue euskeraz baldin bada.
Bigarrengoa pasatzen bada, bagea, eta hau da oain arte ez gaukenduna, inbertsioek atzerriko ekoizpenetan, kasu hontan, kenkarile 125ekoa da. Intentsitate gutxillo dauke, eta kalkulatzen da, hori bai, Euskal Autonomia Erkidegoen egiten den gastuekin. Lehenako 130 eta 140 kalkulatzen die produkzioen kosto osoen arabera, eta kasu honetan, hau da nazioarteko produkzioen kasuen, kenkari izango 125 Euskal Autonomia Erkidegoen egiten dien gastukiko. Bai? Eskatzen dugu, Euskal Autonomia Erkidegoen egiten dien gastuek gutxienez 1.000.000 € bateko izan beharko dula, eta guztira, ekoizpena, proiektuen ekoizpena gutxienez 2.000.000 € kostu izan beharko dula. Hau da, dimensio minimoa izan behar du, 2.000.000 €, eta hortik 1.000.000 bat Euskal Autonomia Erkidegoen egin behar da gutxienez. Gero jartzen ditugu baita ere, kenkarien oinarrien beste limite batzu, ba, personakiko zenbat gastu, ze tekniko, hornitzaile eta bar, baina garrantzitsuena da, bi mota dauzkeu, Euskal eta Estatuko ekoizpenak, 130eko kenkarile, 140ekue euskaraz baldima da, oso importantia, eta kanpokue baldima die, nazioarteko baldima die, 125ekue Euskal Autonomia Erkidegoen egiten dien gastuekiko. Lehen esan detan bezala, honen ziklo izangoa, jende aurrien bukauta gero, kontseilura, kontseilutik batzar nagusita, eta indarrien jarriko dugu, behin onartu eta gero, 2019ko urtarrilen batien, baina aplikagarri ez da izango Europan onespena jaso arte. Besteik gabe, ba, guri iruditzen zaku pizgarri oso ona diela, gaur egunekoek baino askoz hobiek, gainea oso zentrauta eta oso zuzenduta ba, diputatu nagusiek lehen aurkeztu duen estrategia eta bizi horta, beste gure proiektu estrategiko batzukin batea, enkardinatzen dana, eta bueno, ba, gure ustez apustu bat dana, lurralde honetan dagoneko demostrauta daon gaitasun tekniko, artistiko, kreatibo, ba, hori dana indarrien jartzeko eta benetan proiektu asko izateko ba, datozen egun, hilabete eta urtetan. Eskarrik asko. Bueno, galderari garen bauko ze, zerbait garbi geldi ez alema da. Sí. Hasta ahora había una deducción del 30%. Lo que pasa es que no era aplicable porque no está aprobado por Europa. Con lo cual, era una normativa que estaba aprobada, no aplicable, porque no contaba con el beneplácito de Europa y, por tanto, que estaba, pues digamos que, cuando menos que abandonada. Lo que hacemos es retomarlo, lo que hacemos es, vista esa visión y esa estrategia conjunta, pues entendemos que también podemos jugar un papel en esa financiación, en esa búsqueda, en esa ayuda de búsqueda de financiación para esos proyectos. Lo recuperamos, le hemos dado más fuerza, lo hemos enfocado, es decir, le damos un 40% de incentivo a los proyectos en euskera. Aprovechamos para incorporar también, visto como hemos visto en los últimos años, la presencia de producciones internacionales, también lo incluimos. Y lo que ya hacemos es empaquetarlo y enviarlo a Europa una vez aprobada. Por tanto, hasta ahora lo que teníamos era menores deducciones y además no era aplicable porque no tenía el beneplácito de Europa. Por tanto, estaba inhabilitada, por así decirlo. No teníamos una norma. Bai. Ez, porque ikusi deulako eskema, esan edet, guk iten deuna da, behar jartzen dituen leiuek eta behar jartzen dituen limitiek errespetatzen ditugu danak. Beraz, hor ez daukegu beldurrik, baina hala ere, zurtziz jokatu behar dugu, eta beraz, naiz eta lehen esaten nuen bezala, onartuta egongoan urtarrilean bateko fetxakin, ba, ez da aplikagarri izango benetan onespen hori jaso arte. Ez daukegu inungo beldurrik, baina hor alare zurtziz jokatu behar dugu, eta eman beharreko pausuek
formalki ondo eman beretu. Pero las deducciones son las mismas, un 30%, ¿no? No. ¿No era ese el problema? No, no, el problema era que no se había enviado a Europa para su aprobación. Aparte, perdón, que en el caso de las producciones en euskera se incrementa del 30 al 40%. Sí. ¿En territorios vecinos de Vizcaya si existe algo parecido? En Vizcaya hay algo parecido, lo que pasa es que, por ejemplo, no está el de las producciones internacionales, solo existe una, y está en el 30%, en general. Bai. Fiskalia hemen eskatzen da edo hori nola? Bai, errodaje eta gastuek, hau da, normalien olako proiektu bat Gipuzko lurralde oso lurralde ederra daukeu, baina ulertu behar dugu mugatu edala baita ere. Beraz, nahiz eta proiektu hemen izan, gastu batzuk Araban egiten badie, errodaje batzuk Bizkaian egiten badie edo Iparraldean egiten badieku, ontzat ematen ditugu eta ez dugu eskatzen gastu dana, konputatzen duen gastu dana Gipuzko neitie, porque bestela bertako proiektueke limitatzen eko gineke. Bai, orduan, gure guk ulertzen duena da euskal produkzio bat, ba, gastu eta rodajie euskal autonomia erkidego mailan egiten dena. Ez da berez, bereko kalekue hemen lurraldean eduki. Bai. Eta era berean Bizkaian eta Gipuzkoan eskatu ahal izango dituzte edo? Bueno, Bizkaiak eta Arabak desberdin dauzkebe. Osa, oain guk ingo duguna da, hau behaiekin partekatuko dugu, eta, bueno, nik uste dut egokile izango litzake reziprozidade hori izatea baitare. Eta baitare Nafarroekin. Osondo, ba, ez da izan bat zuen. Eskerrik asko.